Kaixo artistak. Beno, 2022 urteko YouTube Rewind nire kanalarekin ere egin nahi dut. Maisu Mikel Hezkuntza kanalarekin egin nahi dut. Zu hobei laburbiltzeko, niretzako nolakoa izan den urte hau, pasatako urte hau, 2022 urtea. Lehenengo gauza, mila esker, nirekin egon zarete guztioi. Jakitea, otsailean hasi nintzela kanalarekin, 3. saiakera izan da. Orain dela 9 urte hasi nintzen lehenengo aldiz beste kanal bat sortzen, idea batzuekin, baina etzen oso arrakastatsua izan, neukan oso argi, ikuste, oraindik nekien nola enfokatu eta gero ja, nire aurreko eskolako kontuarekin sortu nuen bat bideo batzuk grabatzeko, ja igotzen zebilen, 40 eta piku jarraitzaile zeuden, baina ikusi dituen gauza batzuk agian aldatzekoak, eta orduan kanal hau zerotik sortu nuen. Eta begiratu, otsailetik hona zenbat hasi den. Orduan, erasmoa da zuei irakustea, orain arte zer egin dudan. Estatistikei begira, 2022 urtean, begiratu 24.000 ikustaldi iaia izan ditut. Batzutan ikustaldi pilo bat, sort batzuk jarrita, bideo motz batzuk jartzean, begiratu zenbat ikustaldia, adibidez. Hau oso barregarria izan zen eta zuoki ikusi nahi dut. Begiratu ikusiko dugu. Ze izan zen hor kotxe batzuk batean. Nire lagun izan zuen. Eta nire esan zuen. Era un Tesla? Pilo bat polemika egon zirelako eta apropos egin nuen algoritmoak ze esango zuen. Eta hori pertsona batzuk jarri dute atsegin dut, baina beste batzuk ere ez dutela jarri. Gero ja beste bideo baten bat, izan zen Bilboko Night Marathon, txapelduna korrika egiten ikusten den. Sekulakoa, denbora hori korrika egiten modutu bat. Gero tren batzuetakoak, baina urtez ere bideorik arrakastatsuena Euskaraldiko bideoa izan zen. Euskaraldirako bideo bat sortu nuen, bideo hartan agertzen da azalpena eta marimototz baten bidez azaltzean Ritz Porrotz eta marimototz agertzen dira. Oso bideo proposa Euskararen nola esan, Euskararekin sortu nahi genuen kontua Euskaraldi garaian agertzen dira. Beraz, guztiz gomendatzen dira. Muertzen ipini hau bakarrik, bideo bat gehiago horretarako beto, zuzenean Maisu Mikel Hezkuntzan sartzen bagara, hor bideo ezagunak agertzen dira, eta nola ez urrengo bideoa korrikakoa Tuetan izango ditugunak. oso polita izan zelako. Oso polita izan zen, horrezku atera ginen, eta gaitu zapatu polita. Hora zegin egiten, bat gano, post-musik, pasada bat. Ende, eta egin gurezko. Eta ez bakarri bideo hau. Ezaguna ere izan zen Satanama bideo euskaraz. Hora saltzen dut zer den Satanama. Infinitua da eta bizitza garela. Heriotza onartzen dugula. Eta ama berriz jaiotzen gara. Eta orduan meditazio hartan komentatzen dut eta euskaratuta gainera. Eta jendeari gustatu ditzaia. Eta ja baten bat gehiago, aplikazioarena itxiki ere nahiko arrakastatsua izan da, orduan kontutan hartuko dut eta aplikazio gehiago jarriko ditut. Horre aplikazio honetan objektu desberdinak agertzen dira eta azkenean haiek asmatu behar dut, adibidez. Politena.
Zabua esaten du, eta guk aukeratu behar dugu zein, ezta? Klikatzea. Ez baduzu ondo entzun, berriro entzutea, ezta? Zabua, Nire esauz aukeratzen du. Bueno, nahiko errakastatxua. peluxea, Eta ja matematikakoak eta baten bat gehiago, errezeta baten bat, ben hori kontutan hartuko dut, errezeta gehiago egingo ditut, aurreko gunean justo kakirena jarri nuen, alfabetoarena ere gustatu zitzaizuen, poliki jarriko dut. Gero ere azpitituloan jartzen saiatuko naiz. Ze beno, hau izan ezik, beste batzuetan azpitituluak ikusten dira eta nabaritzen da interesatzen zaizuela. Beraz, datozen hilabeteotan saiatuko naiz edukin gehiago sortzen, zuen egunerokotasuna euskarari begira eta irakaskuntzari begira ahalik eta hoberen egite aldera. Saiatuko naiz irakurketa gehiago jartzen, matematikako azalpen gehiago jartzen, hor proiektu batekin ere hasi naiz, jolas batekin, Cities Skylines jolasarekin, uste dudalako umeentzako ere nahiko ezigarria dena, gauza asko lantzen direlako. Eta nik. Azkenean hor hirian kontutan hartu behar dugu adibidez elektrizitatearekin. Lutzeko aukera. 9 megabatio baldin baditu, guk behar baditugu bost, urarekin eta beste proiektuekin. Orduan hori ere erabiliko dut. Zer reproduzio, zerrenda gehiago. Ahokora pilo gehiago sortuko ditut, eskulanak, euskararen bitxikeriak baten bat prest daukat, euskararen bitxikeri baten bat, adibidez animaliekin, buruan daukat. Eta irakasleentzako material gehiago ere bai. Gero ja, ez dakit zein mailatan egon naizen datorren ikasturtean, ez dakit berriro lehenengo mailara bueltako naizen, ala nagusiekin edo, eta bardinetan non nagoen, material desberdinak edo gehiago egin izango ditut. Saiatuko naiz eta adibidez lehenengo mailan berriro egon agian 5. edo 3., 4. mailako kontu batzuk igotzen. Orduan hau izan da nire YouTube Rewind. Eskerrik asko bihotzez, ze feedback asko jaso dudalako, ez bakarrik YouTubeen, beste aplikazio batzuetan ere bai, nik gehien erabiltzen ditudana. Eta holan, 2023an saiatuko naiz ahalik eta hoberen egiten, zuontzako edukin pilo bat emoten, eta urte berri on, espero dut oso gustura eta oso ondo urtea hastea, eta hementxe jarraituko dugu. Beste bat artistak